Maleta bat igo gai duan, ongi etorri Hektorren mundura, edo besateko ongi etorri Hektorrek euskaltegian emandako lehenengo ikasturtera. Eguneroko bada, eta Hektorrek berak kontatzen du urte edo ikasturte hortan gertatutakoak eta bueno, pasatako gora bera guztiak. Nola egiten duen topo euskararekin, nola topo egiten duen hizkuntza batez, hizkuntzaz aparte, nola topo egiten duen ikaskideekin, euskaldunekin, euskararen gaineko hainbat topikoekin, nola deskubritzen dituen espero txituenak, eta batez ere nola ezagutzen duen jendea. Eta bide hortan, badu kostiente egiten da, bera euskara ikasten ari dela eta euskalduna izan nahi duela. Eta hori xera.